Euskara proiektu 2017 sortu zen, euskara sustatuteko arratiko enpresetan, ez? Ikusten genduen ikasten gendule eta ikasketa mundutik lan mundure pasetan ginenean erdaldun duiten ginela, ez? Orduen helburu euskaldun duteko helburu horrega sortu zen euskara proiektue. Urtean zehar arratiko enpresa eta egoitzetan hainbat lan egiten dugu, sare sozialak euskaldundu, webgunea euskaldundu, berba trukeak lantegien euskera sarremanak euskaldundutea, eta urte amaieran bete egiten dugu hitzarmen ekitaldia. Hitzarmen ekitaldien helburua da urteko errepasoa enpresak eta egoitzak hasiteaz gain, urte horretan euskara kide barriei euren leku emonez, eta urte horretara arteinoko parte hartu dorien enpresari be euren leku emotea, indaben lana balioan ipiniz eta batze edo beste enpresa batzutako lortu deuri esan ziurtagiriek animetako beste batzuk parte hartu daien, ez? Aurten 5 enpresa batu dire, arratiko 5 enpresa batu dire, tamaina eta arlo desberdinetako 5 enpresa, eta urtean zehar lanean egon diren beste enpresa batzuri euren leku emon jakorie.